Amaren Intxaurrak liburuan saiatu naiz alde batetik batzuetan irudi oso narratiboak egiten, umorea sartzen baita ere, eta beste batzuetan irudiek sentimenduak eta islatzeko daukaten ahalmen hori erabiltzen eta nolabait irudi poetikoagoak edo sortzen. Horretarako bi baliabide izan ditut, alde batetik teknika, akuarelaz margotu ditut objektu asko eta atzealdeko elementuak, eta nik uste akuarelak lortzen duela xamurtasuna, hurbiltasuna edo giro lausoagoak ez. Eta beste baliabidea izan da natura. Liburua naturaz beteta dago, oso presente dago natura liburuan, zeren naturan aurkitzen ditugu bizitzaren aldi guztiak, baita heriotza ere.